jaso egingo du, 24 orduz hortxe ikusi izango dugu, Donostiako bandera. Hor ikurriña dagoen balkoi nagusi horretan, Juan Maria bat bera ere erlojuari adi begira. Eta gu ere, alaxe gaude, laster batean, San Sebastian martxa, Raimundo Sarriegiren martxa hori entzun ahal izango baitugu. Adi beraz, ez baita ez, asko falta, hortxe kanpai hotxak eta gu isilu egingo gara, melodia baita orain protagonista. Entzun duzue, jaun Andreok, hau da zoramena. Hementxe duguna Juan Maria bat, bera, ikaragarri gustora, ez da ez gutxiagorako. Giroa, eguraldi aldetik, oza baldin bada ere bestela, ikaragarri beroa baita hemen. Donostiako bihotzean, Irutxuloko gaztelupe honetan. Hau da giroa, jaunak eta Andreak, San Sebastian martxa oraintxe entzun berri dugu, eta letrak berak, Serafin Barojak jarritako letra horrek ondo baino hobeto adierazten duen bezalaxe, gaurtandik gerora penak jokora, festara eta dantzara. Donostiarrei oihu egitera gatoz horixe, Gaztelubide elkartekoek behin eta berriz adierazi dutena. Adi, bigarren melodia joko baitute, ez dakegu momentu zein izango den, beraiek erabakitzen baitute urrenkera, baina hasi bezain pronto, abaldugula binepin adieraziko dizuegu. Bitartean hemen, azte iskanbila dagoena, jendea saltoka, txora eginda, eta ez da ez gutxiagorako. Benetan sentituak baitira, 24 orduok, eta ikusi duzue, jadanik Donostiako bandera ere airea nola dagoen. Eta Diana ari gara entzuten orain.
entzun dugu Diana, garai batean goizean goiz, Joizen melodia, bi entzun ditugu, San Sebastian martxa eta Diana, eta jadanik izan dugun bezalaxe bandera, hemen Donostiako, masta nagusi horretan aidean da jadanik. Eta bandera ipatu dugunez, esan beharra dago, zesten hasiera seinale den ikur honen igoera hori, ez dela ez beti egin izan. Ohitura honi hasiera, mende honen hasiera, xamarrean 1924 urtean eman zitzaion. Lehen aldiz igozenetik gaur arte, urte luze horietan zehar izan da bai, ordea bitxikeriarik. Horietako bat aipatzearren, zer esango dizuegu, 1947 urtean, ordu arte hiriko kasinoa zen Alderdi Ederreko eraikuntza jadanik udaletxea zela, banderaren igoera bi aldiz egin zela, eta bi leku desberdinetan gainera, behin Alderdi Ederren, eta beste behin, oraintxe ikusten ari zareten leku honetan bertan. Konstituzio plaza ezin dotoreago honetan. Gaur ere, Odon Elortza alkateak ikusi duzue, nola bere lekuan jarri duen, eta hortxe izango da, San Sebastian egun hau amaitu bitartean, gogoratu lehen ere, esan dizuegun bezalaxe, 24 ordu barru, hementxe izango garela, bandera jaiste horren berri emateko. Palmaria bat, bere gizonak zuzentzen, horien artean, Marquitos bera, eta oso okerrezpalin bagaude, Tatiago izango da, alaxe da, Tatiago, orain txezuekin. Tiroa, Tatiago entzun dugu orain, danbor eta barrilen arteko elkarrezketa berezi hori, entzun ditugu beraz, gaur hemen entzungai izango diren 6 melodiatatik 3, eta hemen ikusten duzu jendea mugitu ere nola ezten egiten. Ez da ez harritzekoa, Gaztelubidek bere lana amaitu artean, normalean ez baita hemen, pertsona bakar bat ere bere lekutik mugitzen. Ez da ez erraza hori nahi duenak ere. Alaxe egitea, irudiok argi eta garbi erakusten duten bezalaxe, nahiko alan bai baita hor, zutik egotearekin berarekin ere. Hortxe Martin Berasategi, gaur ikusten duten bezalaxe, sukaldari jantzia alde batera utzi, eta danbor jolez jantzirik. Polka entzun duzu, hortxe Juan Maria bat eta Marquitos nola aginduak ematen ari ziren, eta entzun dezagun bada harretaz. Juan Maria bat ikusten duzu bere gizonei azken aginduak emanaz, gauzak txukun egin nahi baititu, eta hortxe doaz.
Tira ba, entzun duze, oraintxe bertan polka, eza ez melodia hau ere atzo goizekoa. San Sebastian egun honen ospatzea atzo goizekoa ez den bezalaxe. Alare ikusten duzu bizi-bizirik nola dirauen San Sebastian egun honetako jai sentimendu honek. Eta atzo goizekoa ez dela esaten dugunean ez dugu esateagatik esaten. Izan ere, 1597 urtean hasi baitziren donostiarrak San Sebastian santuari hor egiten oso modu desberdinean. Hala ere, bai prozesioak eginaz eta barau eginaz, gaurko eguneko festa girotik beraz nahiko aurruti, baina pixkanaka gauzak aldatuz joan ziren, eta itxura guztien arabera lehen danborra da 1826 urtean egin zen. Ez noski gaurkoaren paretsukoa, baina orduan entzun ziren Donostiako San Sebastian egun honetako lehen danborrotxak. Alare esan beharra dago, 1860 urtean konposatu zituela Raimundo Sarriegi gaur hemen entzuten ari garen melodia hobek. Lehen danborra da baino 30 urte inguru beranduago beraz, eta ordutik aurrera bai, La Fraternal elkartea izan zen lehendabizikoa modu ofizialean danborra da ospatzen, eta ordutik aurrera esan bezalaxe, ia urtero, ez urtero geroxago aipatuko dugun bezala, baina bai ia urtero San Sebastian egun honetan danborra da jai giroarekin uztarturik izan da. Gaur ere irudiok nahikoa modu esanguratsuan argi uzten duten bezalaxe, jai giroak ez du inolaz ere behera egin, oso bestela baizik, eta esaten genuen bezalaxe, irudiok horren lekuko ezin argiagoak dira. Hemen dituzue Gaztelubide elkarteko danbor jole eta baril joleak. Garai batean Donostiako kaleak gerrate garaian batetik bestera ibiltzen ziren soldadu haiek bezala jantzita danbor joleak, eta barril joleak berriz donostiar kaskarinak hauek egiten zutena modu barregarrian imitatzen ari zen zirenak. Hemetxe dituzue ikurrina eta Donostiako bandera, eta hau erretreta entzun ezagun bada. Tira ba, entzun dugu erretreta, Raimundo Sarriegiren beste pieza aski ezaguna. Bost entzun ditugu, beraz, jada, Donostiako jai handi hauei hasiera eman dieten
Bost melodia, eta noski, seigarrena, Irilarena da falta zaiguna. Hau bere Donostiarren artean oso ezaguna eta maitatua den melodia Irilarena. Garai batean Donostiarrek hemen jokamuturrak oso maiteak zituzten, eta jokamuturrea eta zezen giro horrekin bat datorren melodia da, zalantzarik gabe laster batean entzungo duguna. Esan dizu egulen ere, San Sebastian egun honetako ospakizunek gora bera bat baino gehiago izan dutela historian zehar, eta zalantza izpirik gabe aipagarrienak mende honen hasierakoak dira. Garai hartan, San Sebastian eguneko ekitali nagusina danborradaren beraren aurretik gainera sokamuturra zen. Oso maitea zuten itxuraz Donostiarrek idiaren aurrean korre egitea, baina 1202. urtean udalak debekatu egin zuen ekitaldi hori. Eta bi arrazoi azaldu zituen horretarako. Batetik, zenbait ez behar izan zitezela, idiek eraginda, eta bestea jokamutura herri txikietako ospakizuna zela. Nola nahi ere, orain danborra dago dugu protagonista Juan Maria Bademen, eta entzun dezagun bada Irilarena. Hortxe duzue. 1, 2 y 3. Entzun dugu, Irilarena esan dizuegun bezalaxe, eta orain, zezen kontuetako melodietatik, oso bestelako melodietara pasako gara. Izan ere, hementxe gure alboan, Donostian eta Donostiatik kanpo ere, beste hainbat eta hainbat lekutan oso ezaguna den neskatila baitaukagu. Lorena Bernal, Miss Haundia gainera, Gabon, Lorena. Gabon. Bueno, bera ezagutuko duzue, pentsatzen dut,
y pienso que tú también pues conocerás tanto Donosti como la fiesta de aquí. No en vano tú eres donostiarra y supongo que esto no es nuevo para ti, ¿verdad? Hombre, es nuevo lo de estar aquí desde aquí arriba observándola, ¿no? Yo era antes pues, un adolescente más que salía por ahí con las amigas y estaba ahí abajo saltando y tocando los tambores. Y ahora desde arriba la verdad es que me considero una privilegiada de poder observarlo desde aquí. Bueno, ¿qué has solido participar? ¿Solamente como espectadora o también has solido salir como tamborera o como, bueno, no sé, cantinera o algo? ¿Has participado directamente en la fiesta o solamente como espectadora? No, como tamborera siempre he querido en el colegio francés en el que estaba saliendo, pero nunca he salido, siempre como espectadora lo he vivido. ¿Y te da un poco de envidia esto? Pues la verdad es que me hubiese gustado, ahora ya es un poco imposible salir de tamborrera, ¿no? Pero bueno, ya aquí tengo mi tamborcito con mis palitos y esta noche los tocaré bien. Bueno, eta ikusi dugu, lehen ere nahikoa ondo moldatu dela gure lonera. Alare, konta iguzu, dinos, hoy has hecho una cena especial, has tenido algunas en el menú, o dinos, ¿qué has cenado? ¿Una Miss como tú tiene que guardar la línea en una noche tan especial como esta, o siendo tú donostiarra hoy te puedes saltar a la torera todo eso? Que va, yo me salto a la torera todos los días del año en cuestión de comida, y la verdad es que no me privo de nada y bueno, yo hoy menos que nunca, no he comido como todos, pues un poquito de cordero, un poquito de lubina, un caldito, no sé, un poco de todo. Muy bien, bueno, y cuéntanos, ¿qué plan tienes para esta noche? Para esta noche, pues estar aquí media horita más así y luego ponerme mis zapatillas, mis vaqueros y salir por ahí con las amigas. A disfrutar. A disfrutar. Muy bien, ongi pasa, Lorena, eta ondo segi ezazula. Muy bien, eskerrik asko. Bueno hauexek Lorena Bernalen hitzak, entzun duzen bezalaxe, eta laster batean beste protagonista nagusi batekin ere hitz egiteko aukera izango dugu. Hala ere, lehendabizi, San Sebastian martxa berriz ere entzungo dugu, eta San Sebastian martxa hori entzun ostean, Jose Mari Olazabali entrevista elkarrizketa egingo diogu, zuzenean aurtengo urrezko danborrari.
Tira entzun dute, normalean San Sebastian martxa jotzen dute, hemen propina gixara Gaztelubide elkartekoek gaurko honetan iauteri giroko melodia jo dute. Eta esan dizuegu, Jose Mari Olazabal izango genuela gurekin, bera kala eman digu hitza, eta nola ez, hemen txera. Gabon, Jose Mari. Gabon denoi. Gabon eta zorionak, ez baita ez egunero urrezko danborra jasotzen, eta pentsatzen dut zuretzako gaurkoa egun berezia izango dela. Berezia eta sentigarria gainea, holoko sariak nik behintzat ez nuen holoko saririk espero, eta benetan asko postutzen nahi, segila esateko. Bueno, zuk urrezko danborra noski ez duzu sekula jaso izan, baina bestelako sariak bai. Eta, bueno, bi aipatzearren, nola ez, Augustako masterreko bi garaipen horiek aipatuko genituzke. Esaiguzu, zer da zuretzako bereziagoa? Gaurko urrezko danborra hau, masterak badaki galdera zaila dela, erantzuna ere konpromisoko agian, baina tira, gaurko egun hau ere esan duzun bezalaxe berezia zuretzat. Bai, bilek oso bereziak dira, eta gaina nik esango nuke bilek desberdinak direla. Masterrako txapelketa hori profesionalki gutxi gora bera badakit zer lortu dezaketen, baina hau asko desberdinagoa da, ez? Ni etorri zen itxera eta halako batian urrutizkinatik handeitu zidan Sergiok, eta esan zidaten danborra irabazi dutela, eta gelditu nintzen, harrituta, ez nekien zer esan, eta benetan oso politxa da. Bueno, badakizue, gure ikusetzuleek badakite, urrezko danborra Donostiar eszenari eta Donostiaren irudia munduan zehar zabaltzen duenari enbaten zaiola. Esaiguzu, zu mundua desente ezagutzen duen gizona zara, ze berri dute Donostiaz munduan barrena? Nik saiatzen naiz esaten eta eramaten hemengo edertasuna, nola bait, ez? Badakat argazki bat ateria nerekin eta Kontxako hondartzare nere atzian dagoena, eta munduan revistetan atera da, eta benetan hemengo jendia, hemengo janaria, nolakoa gean, eta benetan merezi dula honea etortzea hau ezagutzeko eta hau ikusteko, eta baita ere jendia ere etorri da Inglaterratikan eta bar, eta benetan gelditu ere harrituta. Bueno, zuk zure hizkera argia da, Goinaparrera hitz egiten duzu, Onjarbiarra zara, eta pentsatzen dut Donostiaz gainera Onjarbiaren irudia ere eskainiko duzula, ona gainera, ez da? Bai, Onjarbia beti bilotzan dago nerekin, ez? Kanpoa joaten naizenean, baita Donostia ere bai, ez? Bino niretzat Onjarbia beti Onjarbia izango da, eta asko maite dut. Bino alata guzti esan behar dut, Donostia oso politia dela. Ederki, bueno, esaiguzu, lehen Lorena Bernal izan dugu hemen hizketan, eta noski jakingo duzu, gaurko gau honetan, beste hainbat gauzaren artean, zerbait berezia izaten baldin bada Donostian, afaria dela. Orain, Jose Mari Zuagurta aurretik, esaiguzu, San Sebastian martxa entzuten dugun bitartean, zer afaldu duzu gaur? Sopa, krema bat, eta gero arraia, eta arrume pixuna bat. Bueno, ikusten dugu forman jarraitzeko moduko afaria izan dela. Jose Mari, forman segi izazula, beste sari asko irabazi izazula, eta zorionak urrezko danborra naugatik. Mila esker. Tiroa, eta Jose Mari agurtu, eta guk orain San Sebastian martxa entzungo dugu berriz ere. Aurrera beraz, San Sebastian martxa.
eta ikusi ere bai, beste propina hori, San Sebastian martxa hori eskainiaz nola egin duten, Juan Maria bat jendea agurtuz, beren txaloak eskertuz, eta ez da ez gutxiagorako. Gaur hemen ikusi eta entzun ahal izan duguna, ikanagarria izan da, Jaun Andreok. Con muchas obligaciones, con algún que otro nervio, pero bueno, intentando mantener la tranquilidad, intentando hacer las cosas, pues bueno, más o menos bien, ¿no? Es mi obligación. Bueno, el famoso año 2000 ha venido al final. Yo no sé si eso ha traído algún efecto especial a la tamborrada, al día de San Sebastián, o bueno, ha sido un año más. Ha sido un año más, pero yo tengo la esperanza de que el año que viene, el 2001, que dicen que es el año que comienza realmente el nuevo siglo, sea un año mucho mejor, en el sentido de que el objetivo de la paz, la normalización política, la profundización del diálogo y las soluciones democráticas sean una realidad, ¿no? Tenemos justo un año para conseguir lo que yo diría que la inmensa mayoría de los hombres y mujeres de Euskadi y los vascos queremos. Sería maravilloso hacer ya por fin una tamborrada con la paz conseguida y con el proceso consiguiente ya en profundidad avanzado. Muy bien, bueno, Odone Horza, eskerrik asko, eskaini dizkizun hitz hauengatik, ea datorren urtean euskeraz elkarrizketa egiteko moduan garen. Bai, noski. Bueno, ez dakit, aurten ere hitzen bat euskeraz izateko moduan bazara, nola laburtuko zenuke euskeraz, Euskal Telebistarentzat 2000 urte honetako San Sebastián eguna? El año que viene yo les prometo que haré toda la intervención en euskera, en eso estoy. Bueno, ikusi duzu, aurtengo honetan ezin izango duela, eskerrik asko, Odon. Hauexek Donostiako alkateren hitzak, eta orain hor Konstituzio plaza horretan bere jaialderekin jarraitzen ari dira Unión Artesanako kideak. Kaso honetan aupak gizonak ari zaizkigu eskaintzen. Tira ba, aupa gizonak entzun dugu, eta ondorengo minutuetan Donostiarrek ondo baino hobeto ezagutzen dituzten beste dozen erdi pasatxo melodia eskainiko dizkigute. Jarraian, Txuri Urdin Realeko ere zerkia entzuteko aukera izango dugu. Hemen ikusten dugu Iñaki Barrena, danbor nagusia, eta esan dizugun bezala laster batean Txuri Urdin entzongo dugu. Aurtengo honetan, badakizue, Reala momentuz benepin ez dabilela oso fin, baina tira, ea ba Donostiarrek zer nola kantatzen duten Realaren ere zerki hau, Txuri Urdin.
Gogotik kantatzea Txuri Urdin Realaren ereserkia Unione Artesana elkarteak oraintxe bertan eskaini diguna gau ibilera izango da, jarraian entzuna izango dugun melodia. Hemen bildutako batek baino gehiagok atzo gaueko ibilerak izango ditu bai, oraindik gainean, eta ara hor Javier Clemente eta bere alboan Larre Gipuzkoako Federazioko burua. Hemen Konstituzio plaza honetan agurtzen ari da jendea. Hortxe iskinako balkoi horretan ikusi duzue Bilbotarra izaki, baina noski Realeko entrenatzaile ere bada, eta Donostian dagoela kontutan hartuta gaur hemen festa giro honetan murgiltzeko zapi urdina ere lepoan jarrita hortxe ikusten dugu Javier Clemente, eta noski horre Txuri Urdinen melodia hori entzun da, pozik izango dela pentsatzen dugu, ez horren beste orain jendea kantatzen ari den honekin. Clementeri begira ere ari zaizkio, bat baino gehiago hortxe Clemente humorez, irrifarrez, bestela ezin izan zitekeen moduan, eta oraintxe gau ibilera ari gara entzuten. Gau ibilera oraintxe entzun berri dugun hau, eta jarraian beste melodia aski ezaguna dena entzun ahal izango dugu. Geuria data. Hortxe ikusten ditugu Union Artesanakoak, aurten ere beste urtetan bezalaxe 25 urtetik gora bertan danborrada honetan esku hartzen egin dituztenei
omenaldiare eskaini die Unión Artesana elkartea, kasu honetan Antonio Pascual danbor joleari eta Andrés Guerrero, José Ramón Usarreta, Antxon Lizaso eta Ángel Rodríguez barril jolei. Hauek jaso dute esan bezalaxe aurten Unión Artesana elkartearen eskutik 25 urtetik gora bertan esku hartzeagatik omenaldia. Eta ikusten duzue, San Sebastian eguna ofizialki amaitu baldin bada ere, hemen jendeak oraindik festarako gogoa nola duen, atzo bezain beteta ikusten dugu plaza, atzo baino lasaixeago ere bai lehen esan dizugun moduan, eta hortxe, erlojuak gauerdia jadanik ordu laurdenez pasea dagoela adirazten duen arren, hemen plaza bealdea eta inguruko balkoi guztiak ere bete-beteta daude. Hemen txe Unión Artesanakoak beren lanean musika jo eta jo. Tira ba, ikusi duzue, irudiok nik uste aski adierazgarriak izan direla, noski, protagonista nagusi, Unión Artesanakoak dira zalantzarik gabe San Sebastian egunaren amaiera aurretiko minutoetan eta baita ondorengoetan ere, baina ikusi duzue hor inguruan, balkoietan, oholtza gainen zeuden umetxoak, hor behealdean esiak makinez jotzen ari ziren emakume horiek, guztiak direla gaur protagonista, eta nola ez, bai, hemen ikusi eta entzuten ari diren donostiarrak, eta nola ez, baita zuek guztiok ere Euskal Telebista bidez, zuzenean, San Sebastian egunaren amaiera osteko jaialdi hau bertatik bertara jarraitzen ari zareten guztiok ere. Hementxe duzue,
Iñaki Barrena, bere gizonei eta musikariei adi egon daitezen adieraziz, eta eba, zer eskaintzen diguten jarraian. Zazpian greba orokorra! Tira ba, ikusten duzu hemendik jendea mugitu ere ez dela egiten, gaur ere gau giro polita dugu oso, ateri dugu Donostian, hotza ala ere desentea da, hor ikusten duzu gilentsuenak ere berokiak jantzirik nola dauden, eta gaur mugimenduak ere atzo baino txikisagoak izanik, hotza ere ezurretaraino sartzeko moduko ere izango zaio, bat baino gehiagori hala ere, hortxe dira donostiarrak, irudiotan ikus daitekeen bezalaxe, mugitu ere egin gabe, jadanik pasadira 24 minutu gauerdiaz geroztik, eta hementxe dituzue Unión Artesanakoak, beren lanean, jarraitzeko prest, hor ikusi duzue, Iñaki Barrena, Debako musika bandako zuzendariarekin hizketan, ondoren joko duten melodia zein izango den erabakiz, gogoratu, 12 bitartean Raimundo Sarriegiren melodia entzutetsuak izan ditugula entzungai, hor dituzue bai Iñaki Barrena eta Jose Luis García Loza, danbor nagusia eta barril nagusia. Jozen hasiko dira uni batetik bestera, entzun dezagun arretaz. Kazango kosakoak dituzu hauek.
Kazango kosagoak entzun ditugu, aurrera guazela pixkanaka. Jadanik San Sebastian egunari agortu zezkio bere 24 orduak, baina lehen esaten genizuen bezalaxe. Hemen jendeak itxura batean, ez duela ez, alde egiteko batere asmorik donostiarrak berez kaskarinak omen dira, eta gaurko egun honetan alaxe erakutsi digute.